osatutako antzezlan divertigarri bat egingo dizuegu ondo pasatzeko. Ondo dakizuenez, landatze baserria Euskal Herriko landatze tradizional bat da. Historikoki, bertako jarduera nagusiak nekazaritza, abeltzaintza eta basegintza izan dira. Bai eta eraldaketa jardueraren batzuk ere, hala nola sagargintza. Baserritarrak dira bertan bizi diren pertsona. Antzezlan honetan oso zelebreak diren pertsonaiak ikusiko dituzue. Espero dugu zeure gustokoa izan dadila. Baserri batean zenar emazteak eta beraien animaliak bizi ziren. Izan ere animali nahiko zelebreak zituzten. Itxuzia, begina nirea ze itxuzia den. Zer kontatuko diazue? Entzuten nautenean, denak horretatzen naute, entzuten nautenean, oetik altzatzeko ordua baita. Niri arrantza polita egiten ditudala iruditzen zait. Ara bestea, ateratzen duzu, hotzarekin eta josik zaudu. Aztokila izan behar da. Hori naiz eta, aztoa. Nirearekin egon guztia esper bukatzen dira beti. Eta konponbide erreza duela esan behar dizuet. Konponbide erreza? Hemendik aurrera nahi duzuen sonima ateratzeko edan magiko hau, baino ez duzu edan behar. Ekarri edabea, ekarri edabea! Kontuz, edan magikoa edan espero, ez duzu berrio zuenotza aterako. Ekarri edabea, nik katuaren jau luz eta gozoa nahi dut. Ontzaren uluak ederrenak dira, uluak ikasi nahi dut egiten. Nik berri zoritzuen kantu ederra nahi dut, txiok egin nahi dut. Miau, miau, miau. Pío, pío. Pío, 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 bai soinu polita. Hau poza! Niri barregarri zaudetela iruditzen zait. Zu bai barregarri izkanpila horrekin. Hiru animaliak egun osoan pozik jardun zuten, beraien ahots berriekin, baina begia zer gertatu zen baserrian gauean. Ederki, guztiak lotan daude. Ez baditu pasatzen, baserri guztia oztuko du. Bai, izilik egon bagara dena lapurtzeko. Begira, hor dago diruan hain kutsa, saltu poltsora. Hemen adibideak denak Baina, lapurrak daude gure baserrian, oraintxe beldurtuko ditu. Akabo, txakurra ikusi gaitu. orain denak esnatuko ditu. Eta gure apurketa. Miau, miau, miau. Zer demontra egiten du? Ja, zankarik egiten ezakien txakurra. Miau, miau, miau. Zer lasai lapurtzen, honek ez du inor esnatuko. Nahiatu zuzangutze bat afaltzeko,
ikasgaren ondoren, gau erdian alde dituzu. Egun zaikia egizenean, lanaren tokatu zitzaion txanda. Oraintxe eguzkia ateratzen ari da, guztiak esnatuko ditut. Ez alda inoren natzen? Maritxu, egitzeko ordua alda? Ai, ez Jose Mari, ez duzentzuten ontsauluka, oraindik gaua da. Otsa berriro ere, Maritxu. Bai hau luzea, Maritxu. Tira, aprobetsatu eta aldilo. Maritxu, jadanik ezin dut logeak horik egin, altxatu egin gora naiz. Tira, zurekin jakiko. Baina, egun argia da. Hau gauza raroa, ontzera gone soluka, Maritxu, begira zer ordu den. arratsaldeko 3:00. Eta zergatik egote ez gaitu oiak ez natu. Nik entzuten duzu, Maritxu. Kukurrukurik egiten ez dakien oilarra. Alde gure baserritik. Eta ez etxuli kukurrukurik egiten ikasi arte. Eman buelta oso. Daniela buelta osoa. Ai, Maritxu. Zer goz orain, Jose Mari? Lapurrak egon dira baserriak. Lapurrak? Gauean diru guztia eta harribitziak lapurtu dizkigute. Gauean eta zergatik ez dugu txakurra entzun? Laika, etorri hona. Zergatik ez dituzu lapurrak usatu eta gu ez datu. Miau. Nik entzuten duzu, Maritxu. Zaunkarik egiten ez dakien txakurra. Alde gure baserritik. Eta ez etxuli zaunkarik egiten ikasi arte. Egun haietan, herriko setzen aberrenaren aukeraketa egiten ari ziren. Epaile eta bere laguntzailea baserri joaten ziren zezen guztiak aztertzen irabazlea izendatzeko asmoarekin. Badakizue, herriko zezen oberraren txapelketa egiten ari garela. Bai, baile jauna, zezen mundiala daukagu. Tira. Ikus dezagun, herriko zezen guztiak aztertu ditugu bakarrik falta da. Betz, etorri hona! Itxure ederra dauka, behinik behin. Ignacio, has gaitezen aztertzen. Izterrak, Harinak eta gihartsuak. gorputza, Sendoa eta indartsua. hortzak, Primerakoak. adarrak. Zorratzak. Ikus dezagun orain nola egiten duen korrika eta kapotea nola sartzen den. Ignacio, ekarri toreak zilaren tresnak. Todo! Zure iritzia, Bikaina. ikusten dudanez zure zezen irabaziko du txapelketa. Esan dizut, ez duzu darrelako zezerik ikusiko. Epaile jauna, azken proba falta zaigu orain. Egia da, entzun dezagun orain nola egiten duen marru. Egiteko marru, bengoz! Egiteko barru! Pio. Ja. Arrazoia zeneukan ez dugu sekularik horrelako zezenik ikusi. Adarion zealdau, onartu ezina. Zezen hau deskalifikatuta galditzen da, guazen hemendik. Nik entzuten duzu, Maritxu. Marrurik egiten ez dakien zezena. Alde gure baserritik. Eta ez itzuli marru egiten ikasi arte.
Sorginari beste edabe magiko bat eskatu behar diogu gure ahotsa erreskuratzeko. Ez digu emango. Badakit zer egingo dugun sorgina edabe magikoa berri bat emateko. Hurrengo gauean hiru animaliak sorginaren etxera hurbildu eta tea jo zuten. Eman duzu gure ahotsa erreskuratzen duen edabe magikoa. Ez da pentsatu ere, oso barregarri zaudete horrela. Orain lo egitera noa. Ez duzu emango. Edabe magikoa ez duzu emango. Bitartean, zalantzaka egongo gara hau osoa. Eta ezingo duzu logik egin. Oso. Joan zaitezte pikutara. Miau, miau, miau. Pio, pio, pio. Pupu, pupu. Miau, miau, miau. Pio, pio, pio. Pupu, pupu. Soinu haurekin ez du inor esnatu. Osinki. Ideia bat dauka. Astoa! Etorri mesedez. Orain nire laguntza behar duzue? Mesedez, egin marru sorgina esnatzeko. Ez dakit merezen duzuen, baina tira. Asto madarikatua, izildu bari. Ez nire lagunei ahotsa bueltatu arte. Horrela ez dago lo egiterik. Nahikoa da. Hori edabe magiko berria, baina favore, egizue Aston askante hori izitzea. Hauek zaunka ederrak! Guau! Hauek zaunka ederrak! Ez dira, baserrira lapur gehiago sartuko. Urrengo urtean nik izango naiz 60 txapelduna. Hau poza! Orain baserritarrak esnatu alditut. Guazen dena gure etxera. Animali guztiak baserrira bueltatu ziren eta honela norberaren izaera gauzarik baliotsuena zera konturatu ziren.